Non se va? A mendian goian. Mendian? El talo bajaten hemen, txingudikoak. Bikotea.
baina gogorapen moduko bat egingo dizu. Niko Etxar, siberotarren semea da, bera ere siberotarra, baina oker ez banago 19 bat urte ez, Parisen bizi izan dira. Gaztea zela eta bakizute hemen siberuan sosik ez egoen edo lantegirik ez, eta hola, eta euskaldun asko joaten dira Paris aldera eta bere gurasoak ere bai. Orduan, erbestean, jakin izan zuen euskerari eusten, euskal kulturari eta musikari eusten, eta gero ahal izan zuenean 19 urte Paris egin ondoren, bera eta bere familia dena itzuli ziren berriro Euskal Herrira, Zuberora. Horre euskaldunok badakagu ikasgai txiki bat, denok, ikastolan ibiltzen garen ikasleok, euskeraz horren ondo dakigune ikasleok, euskaldunekin gero erderaz egiten dugun ikasle horiek. Sala hau estrenatzen dugu, uste dut, Erran nahi du, ziek lehenak zide sartzen sala guntan, eta ni sibeotarra izan ez geroz, enetako ere da lehen aldia kantatzen dudala espazio guntan. Bardin han zokoan zirenak ez duzie hain untsa entzunen, baina bardin nuiztenka jinen niz zien ganat eta musika egitea, urbiletik. Ados? Eta errez eta zreztitu ekia jerkizenia etxe kandere zabalmen duzu ediberdi erditan bai eta erre alargun txagazte ekia sartu zenia Murde irigara jene jauna altzizala zuturia Argizagiak argitzen dizu Gaia zohar didenia Argizagiak argitzen dizu Gaia zohar didenia Ene maitia ikusi nizun Dantzan plazaren Naizu, nahi uken koberratu Muzde tira zuken naizu Nahi uken koberratu Zeren dudan barkoxeko apesen Si